Inaute Lorrieta, ongi etorria. Eskerrik asko. Udagoieneko ostera egan. Ontxe bertan jodozue kontzertua, haitzen dugu, ondino dauzelan Batzen. Zer modu, zelan junda? Ondo, oso kontzertu berezize da. Inoz ez bezalako aldaiek dauzkana, eta ezin zara prestatu ontarako. Orduan, publikorik ez egotea, grabatu izatea olako, fabrika ikaragarri polita da. Lankartadan gaude, Balmasean. Eta ez nuen ezagutzen museo hau, eta maitemindu egiten du lekuak hasiera-hasieratik, eta kriston lekua da kontzertu bat eskaintzeko. Hoxe, pena da, publikorik ez egotea, eta guzti hori, ez da. Lehenengo aldia da makinen artean jotzen duzula? Bai, makina batzuk musikaliak izaten dira, makina etortzen laguntzen didatenak, baina bai, zoragarria. Eta publiko gabe, jotzea nolakoa da? Zaila egiten zait. Ikusten dut askoz exigenteagoak diela kontzertuak, nolabait ere irudikatu egin behar duzulako norbait bestaldean, ez? Eta importantea egitzen zait erritmo aldetik eta tentsio bat mantentzea, ez? Ze giroak esate dizu, gauza lasai dagoela, ez dagoela jende askorik ikusten, baina ez da horrela. Eta iruditzen zait tentsio bat mantentzeko ariketa mental potente bat egin behar dela. Eta aldi berean hortara ez nagonez ohituta, oso emozio berriak bezala, sentitzen ditut. Hau da, konfinamenduan pare bat egin dituen, eta hau da hirugarrena, eta ez naiz ohitzen. Nik uste dut sexo virtuala bezalakoa dela, ezta? Iruditzen zait, ondo dago, baina uste dut ezin dela ordezkatu, ez? Publikoa aurrean egotea. Behar da emozio hori, sortu? Bai, nik behar dut ikusi nola jasotzen ari den, ze publikoak hartu eta eman ere egiten du, giro bat kontzertu denak dira desberdinak, kantuen interpretazioa kontzerturo denak dira desberdinak, eta hori ez du lekuak egiten, bakarrik publikoak egiten du batez ere. Ezin eguna sortzen du, ez jakintasun egoera horrek? Noiz emanalko diren kontzertuak, nolakoak izango diren kontzertuak, urrantxe bertan? Nik uste dute niri behintzat kalterik gehien egiten ari zaidana ziurgabetasun hori da. Batzutan hobeto daramat, nik uste dut orokorrean kultur sortzaileen, konpartitu dudan jendearekin mintzaten daudela antzera, ez? Egun batzutan ematen du gauza argitza aldera doala, baina batez ere ematen du iluntza aldera doala, eta bai, niri irtera argiak biraren erdi-erdian harrapatu ninduen. Kontzertu guzti horiek uda ostera atzeratu genituen, ea zer gertatzen den orain, kriston inseguriadea eta ziurgabetasuna sentitzen da, eta hori da nik uste dut zailena eramaten. Taldi berean, kultur ekitaldiei jarri dizkie baldintzarik zurrunenak, ezta? Eta esan behar da kultura seguru dela, eta iruditzen zait, kultur ekitaldiak antolatzea dela bizitzaren alde egitea, duintasunaren alde egitea, iruditzen zait kulturak barrutik sendatu egiten gaituela. Begirada kritikoa indartzen duela, sustatzen duela, iruditzen zait ezinbestekoa dela, eta ezinbesteko bezala hartua izan behar dela, eta ezinbesteko bezala lagundua eta bultzatua izan behar dela, eta zoritxarrez iruditzen zait ez dela horrela gertatzen da. Bizitzaren alde egiteko gaude hemen, oraintxe bertan. Bai. Irtera argiak, azkenengo diskoa. Nola sentitzen zara diskoa argitaratu ostean, eta zein izan zen, amaitu zenuenean geratu zitzaizun erresonantzia hori, sentimendu hori? Kriston serenidadea eta lasaitasuna sentitu nituen. Ustu nintzen. Nire inguruko lagunek eta esaten dira, beti esaten dezu berdina. Baina diskoa bukatu zenean, gelditu nintzen ustuta, baina, ustu nuen guztia ikusten nuen hor jasota gelditu zela, ezta? Niretzako berria izan zen sortze prozesua, jende berriarekin ondu nuen, musikari berriak etorrezian ingurura, eta ikasketa prozesu bat izateaz gain, banengoen olako bilakaera batean, pixkat urrundu nahi nintzen nire badauzkatolako inertzia epikara joateko inertzia batzuk, sortzen dudanean esan nahi dut. Eta hemen saiatu nintzen guztiz kontrakoa egiten, eta bilatzen
emozioa eta, bueno, barrua bibratzeko moduko momentuak bestera batera. Ez epika batera joaten, ez da. Eta hori niretzako izan da, bilaketa prozesu bat, oraindik bukatu ez dena, baina iruditzen zaite, emaitza politak utzi ditu dela disko honetan. Deserriko kantak izan zen zure lehenengo bakarkako lana, epika horren ez bilatze hori, disko hortatik aurrera, esan nahi duzu? Bai. Bertan egin zenuen ariketarekin alderatuta o bestelakoa izan dalako? Bai, nik uste dut horre saiatu nintzela hori egiten. Nik begiratzen dut atzera eta batez ere, bakizue, norbera izaten dela, norbere buruarekin gogorrena gehienetan, baina ikusten dut norbait kentzazpitik bere izi nahian. Eta bazegoen indar bat, gero bazegoen, noski, bestelako indar eta zerak, baina bazegoen puntu hori ere. Eta nik uste dut Deserriko kantak hori pasa behar zela disko horrekin, eta orain asko saskiago sentitu naiz. Eta nik uste dut lehenengo harria Deserriko kantekin jarri nuela, eta ilusio pila bat egiten dit, hor aurretik ikusten dudan bidea. Bertigoa sentitu duzu? Bai. Bertigoa sentitzen da etengabe, daude putzu handiagoak eta txikiagoak. Proiektu bat hasten duzunean horrela gainera, hainbet urtetan inguratu zaitun jendetik aparte, bertigoa handia sentitzen da. Eta gero, proiekturo, diskora, beti sentitzen dolako bertigo bat. Eta kanturi bai, inkluso. Ni beti gertatzen zait, disko baten kantuekin hasten naizenean, lehenengo jakin gabe oso ondo, zertan edo nun bilduko diren, edo noiz bilduko diren, baina sentsazioa izaten dut, ez naizela gai izango kantu bat egiteko, hau nola egiten zen, ez da? Eta beti pasatzen zarolako momentu zeretatik, ez da? Hori kantu guztiekin gertatzen da? Jo, niri gehienekin gertatzen zait. Segurazki, jende guztiari zaio gertatuko horrela, ez da? Baina nik nolabait ere erditu egin behar ditut kantuak. Baina esan duzu, lehenengo bakarkako disko hortatik, ja langa bat pasatu zenun, ez? Edo zure buruari, ez dakit demostratu da, baina ja salto bat eman zenun hor. Bai. Hau ez tozu beste lasaitasun batekin egin? Bai. Askeago sentitu naiz, lasaiago sentitu naiz, baina hala ere, zehozer argitaratzen dudan bakoitzean, nire lokaletik edo nire sukalde hortatik ateratzen denean zehozer, beti sentitzen dute bertigo bat. Bertigo hori hobeto eramaten da, egin duzunarekin lasai zaudenean eta gustora zaudenean. Zorionez hori ere gertatu zait. Azkenengo disko honetan, gaiak, aldez aurretik aipatu dituzunekin bestelakoak dira, ez? Badaukagu maitasuna, badaukagu heriotza, baina jantzu egiten diezu beste prisma batetik, ez? Nola hautatu dituzu letra horiek? Bai, baneukan gogo bat txikitik sortzeko. Eta joan naiz etengabe, ez dakit, txikitasunaren esentzia horren bila. Eta hori bai letretan eta bai kantuetan, ez da, melodietan. Baneukan kezka bat adibidez, baote dago estribilloren bat disko hontan. Normalean, beti konposatu izan du, estrofa bat, tarteako zera bat, eta gero estribillo bat, bastante era garbian, eta kasu hontan, bestera batera, sortzen saiatu naiz, eta baneukan kezka hori, ezta? Eta bai, iruditzen zaite behar bada gai existentzialagoetara hurbildu naizela, iruditzen zait azkenengo urtetan ni pertsona bezala egiten nahi naizen ibilbide horrekin zintzoagoa izan naizela kantuen aukeraketan, gaien aukeraketan, hitz egitea heriotzari buruz edo bizitzari buruz edo maitasunari buruz beste nunbaitetik. Pixkat urrundu nahi izan dut drama eta euforiatik, ez da? Beste nunbaitetik hurbildu gai horietara. Eta sentitu baita ere, horrela hurbiltzeak sortzen zidan bertigoa baita ere. Zen niretzako
modu berri bat zen, eta kezka sortzen zidan ea benetan emaitzak mereziko zuen, ez da? Prozesuak bera bai, niretzako bai, oso ondo, niri bali izan dit, baina hau gero zer, ez da? Eta, bueno, gustora, nik uste dut gauza askotan asmatu dudala, eta batez ere, adibidez letretan izan dudala, jende pila baten laguntza ezinbestekoa. Ni ez naiz idazlea, gero eta gauza gehiago idazten ditut, eta horreren nire bidea egiten ari naiz, gustatu egiten zait, eta bete egiten dit, idazteak ere. Baina, Jose Luis Otamendi edo Uxue Alberdi, eta gaina jo dute idazloien gana nahita badielako gauza haundietaz oso xumeki hitz egitutenak, ez dakit, irudi sinpleak eta egunerokoak erabilita, inongo haunditasun zera bat bilatzeko intentziorik gabe, baina aldi berean oso mezu beteak eta sakonak iristen zaizkit niri, ez da, horiek ikarragarri gustatzen zaizkit. Eta handiak, esate baterako Ines Agasen kantan, Alberdirena. Bai. Beste nola baiteko aitortza bat daukan kanta bada. Bai, horre, Uxuek basaukan horri buruz hitz egiteko gogoa, horre daukan simbologia guztiarekin, ez bakarrik iraganekoi begira, baizik eta gaur egunekoei begira. Eta bai, izango nukelen esan dudanari kontra egiten, kontra esan ez betetako zera naiz. Honek badakala epika puntu bat. Eta gainera bilatuare bada, Ines Agasenen epika hori, ezta? Emakumearen figura eta puntu epiko batekin. Eta gainera, iruditzen zait, eske inkisizioari ez egin zion Ines Agasenek. Eta hor, esan gabe, usaintzen da garaipen, ez dakit, interesgarri bat. Eta bai, oso gustora gelditu naiz kantu horrekin. Aipatu duzu, bestelakoa izan dela prozesua disko honetan, azkenengo disko honetan. Nola sortu duzu? Nola sortzen du Inaute Lorrietak? Kasu honetan, batez ere, ez da beti berdina izango, eta ez dakit, gainera ez daukat oso teorizatuta, eta behar bada, hurbiltzen da izen, gertatzen den hortara, baina oraingo honetan jolasten sortu dudala, iruditzen zait. Egiten nuen lokalera iritsi, mikrofonoa piztu. Lokala ez da estudioa, ez? Ez. Daukat, Getarin gela bat utzi zidaten hor baserri batean, mastiz inguratutako baserri batean, eta hor galtzen naiz. Eta, lokalera iritsi, mikrofonoa piztu, eta gitarrarekin hasten nintzen kantatzen eta jotzen, eta dena grabatzen nuen. Eta momenturen batean, hariren batek atentzioa ditzen zidan, eta hari hortatik tiraka hasten nintzen, ez da? Eta horrela. Eta gero, normalean adibidez, melodia bat osatzen nuenean, beti joaten nintzen adibidez estribillo horren bila, edo honek beste parteren bat behar du, edo zati instrumental batek ondo egingo lioke, eta kalkulo mentalak, beharrezkoak direnak bestalde, baina gehiago egiten dituen. Eta kasu honetan, gehiago joan naiz, daukadan melodia honekin, iruditzen zait historia bat kontatu dezakedala. Eta behar bada, enaizela joan behar gorago. Eta behar bada kantu honek ez duela gora egin behar, baizik eta hor mantendu behar da. Eta holako bukle batzun bila ere joan naiz, kantu gehienetan badaudelako bukle bilatuak. Eta horren bitartez, iruditzen zait sortu ditudala holako klimaks egoera batzuk, ezta? Hor aritu naiz, oinarte bilatu ez ditudan errekursoen bila, eta hori apasionantea da, sortzaile batentzako, eta errepente, holako zerakin topatzen zarenean. Eta gainera piztu egiten dit gogoa, jarraitzeko bidortatik. Konpainia noblean egin duzu, Nando Neira, Maitele Gorburu. Heldu zaretenean estudiora, kantak dagoeneko itxita zenituen, edo nolakoa izan da arregloak egiteko momentu hori, lan hori? Bai, horre hasiera batean nik lantzen dituen kantuak, gero konpartitzen dituen Uxue Alberdirekin eta Ruben Caballerorekin. Uxue Alberdi gehiago letretan eta lagundu zidan, eta gainera Uxue Alberdik beti tiratzen nau argirantz, eguzkirantz.
Eta gero konpartitzen dituen musikalki, ibilbide oparoa daukan Ruben Caballerorekin. Eta Rubenek beti tiratzen dau iluntasunerantz. Gustatzen zaio galtzailearen estetika eta sonoridade hori eta guzti hori, ezta. Orduan, baneukan iluna eta argia beraikin konpartitu ditut lehenago, beraiek aportazioak egin zizkidaten, eta gero Maiterekin eta Nandorekin eta bildu ginen grabatzen hasi baino 3 aste lehenago edo lokalean, kantuak jo, beraiek ekartzen zituzten ideiekin, nik behar badan euskan beste batzukin, edo Rubenek, Dagoeneko zesor partekatu bazen eukaten zuen artean, ez? Bai. Baina igual kantuak estudiora joan horretik joko nituen, eta 5-6 aldiz. Osea, irekita, nire intentzioa zen estudiora dena irekita iristea. Eta estudioan, lehenengo egunetan, egin genituen, kantua jo, berriz. Estudiora iritsi zen lehenengo aldiz, bateria, eta joarin zait etortzen bere izena, Borja Barrueta. Gainera, makina bat, hau ezelako makina bat, eta lehenengo aldiz estudiora iritsi izan bera, eta elkartu ginen lehenengo aldiz denok, eta lehenengo egunetan jo, nengoen bildurtuta, nik normalean estudiora iristen naiz, dena oso lotuta, dena oso neurtuta, nire izakeragatik, naizelako pixkat olakoa, eta obsesiboa, eta kontroladorea, eta musikari horrek ez dio beti mesederik egiten, eta esan, abandonatu egingo naiz eta utzingo diot, barrutik eramaten dituen zerak. Baina goza bat izan da, zentzu hortan, bai Borja, Maite, Nando, bada jende bat, etorri bezala ateratzen zaiona, eta ematen diola espazio bila bat eskaintzen dio hain zuzen ere momentu horri. Eta niretzako, beraiek lan egitea zentzu hortan ere, beste ikasbide bat izan da, ezta. Sorpresa hartu duzu momenturen batean? Aleia, zuri lokalean edo, ez? Zerbaitek zelan jotzen zizun eta batean estudian zertan bilakatu dan? Bai. Momentu, izan da, kriston, behin kantuak nolabait ere strukturaldetik eta finkatu genituenean, eta ja banan-banakako grabaketak hasi genituenean, hori izan zen gozada bat. Guztia Maite jotzen, Nando ez da, kantu horren gainean, orain hau egin, da beste egin, izan zen, hor asko disfrutatu nuen. Anekdotarik badaukazu? Disko berri honekin? Kontzerturen batean edo lokalean gertatu zaizuen zerbait? Bakizu gauza horiek asko gustatzen zaizkigu lantzutea. Bai, ez dakit, behar bada, oaintxe duela gutxi gertatu delako, ez dakit oso interesgarri izango den. Seguro. Zuentzat, baina, Mungian eman gendun guk, martxoan hasieran azkenengo kontzertua. Aste betera, konfinatu gintuzten, eta konfinamendu garaian, etorri zitzaizkidan, emanaldi batzuk egiteko, gomite batzuk izan dituen, baina beti ere estenatuki gainean muga zegoen eta ezin izan ginen batu. Denok. Eta Rubenekin eman nuen kontzertu bat, Anderrekin eta Rubenekin beste bat, eta Arriagan eman genuen Txus Aramburu pianistarekin eta Rubenekin, eta gainera hori kuriosoa da, ez dute betu baina, azkenean egoera guzti honek eraman nau formatu ezberdinetan eta jende ezberdinekin kantu berdinak jotzera. Eta hori oso aberazgarria izaten ere da niretzako. Gaur eskin dugun formatu ere inoiz ez du horrela, inoiz ez du kontzerturik eskaini, ezta? Oso interesgarria izaten ari da zentzu hortan, baina eta deitu zidaten, ez geneukan denok batera juntatuko gineneko kontzerturik. Egenekin noiz juntatuko ginen berriz. Eta batean Getaritik deitu zuten, ni getariarra naiz, Getari bizi naiz. Eta esan ziguten zu, etorriko zarete Valentziaga museora denok, bai, denok. Eta, ostras, izan zen, kriston subidoia. Eta justu, kontzertu antolatzen zebiltzan egun horietan, horako agerraldi oso mediatiko eta oso pomposoa gertatu zen Getarian, herririk herri gertatzen ari diren beze horietako bat, eta ditu zidan, hortaz arduradunak, eta zidan, inaut,
hau gertatzen ari da, baina lasai egon, ze hau egingo dugu. Eta niretzako kristona izan zen. Apustua, ez? Kristona. Eta nolait ere kontsolatu ninduen, da igual, itxaropenerako zantzoiek ikusi nituen edo, ez? Nire bintzat, joder, borondatea baldin badago ira jende hau, herria hankaz gora, zeukaten medio guztia gainean, eta hala ere egingo dugu, ez? Eta iruditu zitzaidan, eski kontzertuak antolatzea, bada, lehen aipatzen genuen bezala, ez? Bizitzaren alde, duintasunaren alde, egiteko modu bat, eta horrek, ikaragarri lasaitu ninduen eta esperantzaz bete ninduen. Eta batean hilabeteak eta gero batu ginen ekipo guztia, soinu teknikariak, argi teknikaria, denok berriro kontzertu batean, baina, karo, lehenengo aldiz denok elkarren onduan maskarilekin, badakizue, nola biltzen orain. Eta bazegoen giroan sentimentu bat, kriston posa berriro batu izanaren posa, eta aldi berean kriston ziurtgabetasuna ez dakigu berriro noiz juntatuko garen denok berriz. Eta emozio hori daukat oso barnean sartuta, ez da? Eta ere mediatikoki, agian hau bada edabideetan lan egiten duten edo lan egiten dugunon kontu bat, mediatikoki saldu egiten da sold out. Ez da lehia dana beteta dagoela eta exito edo arrakastako kontua izango balitz. Baina ian bada pena ematen duten sold out horietakoak, ez? Bai. Ze leku batzuetan dagoen aforo muga oso handia da. Eta nire ustez baita ere, badagolako sentsazio bat airean, gauza egiten ari dela eta gauza asko egiten ari dela. Segurazki, mediatikoki egiten diren gauzek oihartzun handia daukatelako. Nik badaukat olako usai bat, eta ez igual fede txarrez, komunikabideen partetik, baina egiten diren gauzei ematen zaiela olako ikusgarritasun bat, eta sentsazioa dagoela, nolabaiteko normalitate bat emateko. Bai. Eta ez da nahi nolaz ere horrela. Hala ere, egia da gaur egun agian edabideen kontua bai izango da, baina euskararen igoera gertatu dela, geroz eta gehiago kontsultatzen dituguruako euskarazko iturriak edo edabideak. Ez dakit euskarazko kulturan edo euskarazko musikan ere edo gure musikan horrelakorik gertatu daiteken honen ondorioz. Musika gehiago kontsumitzea edo gertuago ditugun kontzertutara joatea, sikiera. Nik bai ikusiot, garairik gogorrenetan ere, jendeak badaukala gogoa kultura konsumitzeko. Eta behar bada sold out horiek ez dira, ez? Askoz ere aforo mugarekin, askoz ere jende gutxiagorekin betetzen dielako kontzertu guneak eta. Baina horrek ez du kentzen, nire ustez, nik ikusi duanagatik, jendeak badauka kultura konsumitzeko gogoa. Esango nuke, programatzen dena baino gehiago programatu beharko litzatekeela jendea asetzeko. Iruditzen jendea ez dagoela asetuta eta behar dela gehiago. Sentsazio hori badaukat. Luzeta zabalitz egin genezake beste 11 kontuetaz, baina ez dakit azkenengo diskoarekin lotuta edo zure ibilbidearekin lotuta sikiera. Beldurrik gabe, zer egingo zenuke? Ez baldin bazenu inongo beldurrik, zer egiteko musikan? Ez dakit. Sentitzot, igual ez dut erantzungo, baina bai etorri zait, galdera hori egin didazunean, etorri zait nire lan utzi eta nire denbora guztia musika egintzari eskiniko niola erabaki nuen une hori. Ze baneukan bildurra. Ikastola batean egon irakasle bezala, urte pila batean, lan egonkorra neukan. Eta momentu batean erabaki nuen hori dena ustea eta nire denbora gehiena edo musika egintzari eskaintzea, ez da? Eta hor bai, lehengo bertigo eta bildur guzti horiek, bai, bildurri gabe, ez dakit. Hori etorri zait
hori etorri zait burura. Bada, ez dakit, bizitzan denok dauzkagulako erabaki batzuk esatezuna, joer, barro nau, erabaki hori hartu izan zea ausarta izan nintzen momentu hartan, ez da? Ez dira beti, eta ez dira asko gertatzen, edo, bueno, hori adibidez erabaki horrekin banago oso harro nire buruari izan dugu, ze ondo inaut, eskerrak egin zenduen apustu hori. Iztera argiek nora eramango gaituzte? Joder, ez dakit, iruditzen zait orain daukagun, etorkizunari begira optimista edo pesimista begiratu beharrean erronka dela batetik ez zoratzea, burua, erdizano mantentzea, eta beste bat begirada sereno bat izatea. Eta hori kosta egite zait. Batzutan, esaten dut gauzak egingo ditugu eta kontzertuak azkenean gertatuko dira, eta beste batzutan ez dute horrela ikusten. Ez dut irtera garbirik ikusten, epe motzean. Irtera argiak baldin badira iraganekoak, iruditzen zait ez gaituztela oso urrutira eramango, eta gertatu den guzti hau ez badugu erabiltzen benetan kuestionatzeko onarte ekarri gaituzten gauzak eta gauzak edo oinarriak beste nonbait finkatzeko, iruditzen zait irtera argien ate horieten paretak topatuko ditugula. Beraz, nik uste dut irtera berriak bilatzera kondenatuta gaudela. Ez badugu hanka, leku berean sartu nahi. Bilatu ditzagun. Eskerrik asko, Inaut Elorrieta, eta eskerrik asko Dagoieneko osterari ere, eta Balmasedako Lankartada museoni ere. Eskerrik asko zuei.